zen eramaten Kajarroa lea taldea, baina aurrekoan zu ezin izan dezu, Ruben indartsuago izan da, eta bueno, metro gutxitara gelditu zara, 3. postuan, nola junda gaurkoa? Bueno, lasterketa oso zaila, ez? Lehen igoeran pizkat zaikatu da pelotoia, gero goian talde txikiak egin dira aurretikan, gero hemen ere bai, Oñati aldean ere bai talde txikiak egin dira, eta bueno, gero azkenean denak elkartu gara, Ruben metro batzuk hartu ditu azken igoeran, goian justu harrapatu diogu, eta bueno, gero ja beran ailegatzean, metro batzuk hartu du, eta atzetik ez geneukan indarrik hartzeko, eta bueno, azkenean 3. postua lortu dut, así que bueno, posi. Segundo oso gutxitan zertu da multzoaren zati nagusiena, baina bueno, segundo horiek, irekitako segundo horiek nahikoak izan dira maieran. Bai, hori da, azkenean hemen behan ja arlaban jaitsita gero, danak oso ondo lortu gara, eta bueno, tarte txiki bat ireki dugu igoeran, eta mantentzea lortu dugu, así que bueno, azkenean bai, segundo batzuekin bakarrik ailegatu gara, baina bueno, ailegatu gara, dela importantena. Zorionak. Mila esker.